arren. Euskalduna da eta Donostian bizi da. Ekintzako ikastola ume bat da. Bodega famatua du, marisko bibera dauka eta ardoa egoiltzen du. Jatetxe bat du. Bopa du eta oso ondo bazkaltzen du, tokia da. Bere jatetxea Donostian leku batean dago. Hauen semea Tximeleta gelan dago. Bere semearen izenak Asier da. Badakizu zein den? Bai!